Beti bezala, Euskal Sozialistak hemen gaude sindikatuekin defendatzeko langileen eskubideak, salario duinak izateko eta bizitza duin bat izateko batez be. Baita ere uste dut oso garrantzitsua dela deitzea berriro elkarrizketa sozialaren maila martxan ipintzeko berriro ere sindikatuek, oso garrantzitsua da sindikatuek, enpresarioek eta erakundeek batera erabakitzea eta akordatzea enplegu politikak, sozial politikak eta ekonomia politikak. Orduan nik berriro deialdi hori egiten dut eta aprobetxatzen dut maiatzaren lehena eta hemen izatea.